Larunbat goizaldean Donostiako Aldezarrean gertatutako erasoa salatu dute gaur mugimendu feministako kideek eta hainbat herritarrek. Gure elkartasun eta babes osoa helarazi nahi diogu erasotua izan den emakumeari. Jakin dezala auzo oso bat ondoan duela eta halako erasoak ez ditugula inondik inora onartuko. Gutako bat erasotzen dutenean denok erasotzen gaituztelako. Larunbat goizaldeko ordu bi erdietan gertatu zen. Emakumea etxera zioala portalean sartu eta orduan jasan zuen erasoa. Erasotzaileak etxeko portaleraino atzetik jarraitu zion neskari eta honek portaleko atea zabaldu bezain pronto bortizki egin zion eraso. Paretaren kontra heldu eta bultzatu egin zuen, arropak entzeko saiakera eginez, baina neskak arrasik hasi eta erasotzaileak ies egin zuen. Emakumeak ertzaintzari deitu zion berehala eta minutu batzuk beranduago atxilotu zuten 22 urteko erasotzailea. Mugimendu feministako hartarazi du larun bateko erasoa ez zela gertakari isolatu bat izan. Horrelako erasoen aurrean, indarrak batu eta autodefentsa feministaz erantzuteko deia egin dute. Larun bat gauean erasotua izan zen emakumea, autodefentsa feministaz armatuta zegoen eta hala lortu zuen erasotzailea gainetik kentzea. Jarrera eredugarria izan zuen. Erasotzaileei argi eta garbi esaten dizuegu, zuen impunitatea amaitu da. Edozein motatako erasoen aurrean mugimendu feminista parean topatuko duzue. Bihar asteazkena arratsaldeko 7etan kontzentrazio egingo dute Donostiako bulebarrean.